darle. Arratsaldeon. Bueno, dakizuen ez gaur Ukrainari buruzko hitzaldi bat antolatu dugu hemen Sirikan, hainbat eragile. Eta bueno, hemen Euskal Herrian eta Bilbon azken boladan abusun eta kirrulin egin dabe Ukrainari buruzko hitzaldizek. Eta bueno, gu bai orain inguruan landu nahi gendun hitzaldi bat. Eta gure asmoa zen, gerraren inguruko, gertatzen ari den gerraren inguruko blokeo mediatikoa apurtzea, eta ematen ari den borroka antifasista zabaltzea, eta bueno, hau da lehenengo ekimena, gure batu garen eragileen lehenengo ekimena, eta gero, bueno, gure asmoa da honekin jarraitzea. Horretarako, eragile guztiok, pentsan gendun, Euskal Herria Donbas elkartasun komitarekin kontaktuan jartzea, eta ez dakit badakizuen, baina bueno, komite hau azken hilabetetan edo azken urtean gutxi gara bera, maila nazionalean antolatuta dau, eta hainbat ekimen burutu dabe. Pankartak ipini, panfletoak, hitzaldiak, konzentrazioak, eta bueno, ez dakit badakizuen, baina azkena izan zen pasan astean, etorri zela Ukraineko talde bat, atletik aurka jolastera, eta bueno, egon ziren, zazpikatun egin zen, egon ziren ekimen batzuk, gero manifestazio bat egin zen, konzentrazio bat. Eta bueno, honez gain, Euskal Herria Donbas elkartasun komite honek blog bateko, Euskal Herria Donbas dokezena, eta bueno, hor gerraren inguruko nondik norakoak zabaltzen dabez. Ekarri dugu ona Sirikara Jon Kortazar, bera komiteko kidea da. Eta bueno, esan behar, komiteko kideak 10 pertsona da, uste du izan direla, ez da? 10 pertsona. Gutxo bai. Ara joan dire, Donbasera joan dire, eta atzo heldu ziren Moskura, eta ez dakit, gaur edo bihar helduko dire Donbasera. Ez dakit badakizuen, baina ebanda basotik antolatutako elkartasun karabanan parte hartzearek da euren asmoa. Eta bueno, mendeko Jon Kortazar, bera historialaria da, esan bezala komiteko kidea da, eta berak azalduko digu nola duen Ukraina gaur egungo egoerara. Nahi duzunen? Opa, atzaldeon, eta, bueno, Xabik izan dauen moduan, gure komitetik edo, hainbat ekintza alako hitzaldiak antolatzez gain, ekintza, pixkat, eraginkorrak antolatzen dugu, adibidez, dirubilketa kanpaina bat, Donbasera bidaltzeko, kontu bat zabalik dakogu, gure blogean bizitatu daiteke, eta baita ere, ekintza pixka bat kale ekintzak, Ukrainako saskibaloi selekzioa etorri zanean beken nintzen kontzentrazio bat, atletikek Shakhtarren kontra jokatu ebanean beste ekintza bat nintzen, eta baita ere, brigada bat antolatu dugu, eta handagoz, atzo Moskun eta gaur Rostofera iritsi dela, han egongo die pare bat egun hango errefusiatuekin, aterpertutu da bezan errefusiatuekin, ze datuen arabera 1,5 milioi Ukrainiar errefusiatu dauz Errusian, batez bere Rostov hiriaren ondoan, eta ustot gaur ara iritsi dela, eta pare bat egun monostian, Donetskera sartuko dira. Karabana hau, Euskal Brigada moduan antolatu dugu guk, baina, badago banda basotiren, berak esaldu moduan, banda basotiren karabana, Europar mailako karabana antifascista baten barruan. Rekonozimendua inda brigadista honei, hasiko dugu hitzaldia. Hitzaldiak 3 parteetan zatitu dut, proiekturik ez dago, baina, kokatzeko, izango dira gitxi gora bera Ukrainaren historia, ze beharrezkoa da pixka bat kolokatzea. Bigarrena, Euromaidan mugimendua, zeratik eman zen mugimendu hori 2013an hasi zana eta 2014an estatu kolpe batez boterera heldu zana, eta hirugarren parte izango da ekialdeko Novorossia deitutako estatu edo proiektuaren sortzea eta guda zibila.
Bueno, zehaitik hasiko naz Ukrainian historia kontatzen. Bueno, guk manejatzen dugun hipotesian arabera, Ukrainian badaude nolabait esan da bi nazio. Hau pizka bat harrigarria izan alda, bueno, propagandak saldu dozku handauzela Ukrainiarrak versus Errusiarrak. Edo Ukrainiarrak versus Errusiar zaleak, hau da. Ekialdekoak ez balide izango Errusiarrak edo Ukrainiarrak edo pizkat gutxiago izango balia moduan. Niri hori goratzen ozta Gerra Zibilaren inguruko Francoen propagandak. Los nacionales contra los republicanos. O sea, ¿qué pasa? ¿Y los otros qué eran? No eran nacionales, eran extranjeros edo... Orduan, hau pizka bat manipulatzea da, kontutan hartzen badugu 2013an udan eta udazkenean, hau da, krisia Euromaidan mugimendua hasi aurretik, krisi politiko hasi aurretik indako inkesta batzun arabera, ekialdean egin ziren inkesta batzun arabera, eskualde hortako jendearen autoidentifikazioa Ukrainiarra zan. Etzan Errusiarra. Krimean izan ezik. Krimea beste kasu berezi bat da. Krimea batu zen Ukrainian 1954an, Sovietar Batasuneko Ukrainiar presidente bat botean egoenan, Nikita Khrushchev, eta berak batu zaben, bertako jendari kontsultatu gabe, eta 1981an Sovietar Batasuna ezenean, Krimeak plantatu zeban, berriz Errusiara itzultzea, independentzia referendum bat izan eban, baina orduan, bueno, Errusiak ez zeban onartu edo, Errusia orduan Yeltsinen agindupean egoan, Yeltsinen politika denodak iguzin zen, aldi batetik neoliberalismoa eta bestatetik entrismoa, eta azken finean Krimea autonomia estatu baten truke Ukrainian gatu zen. Baina Krimeak enduta, oin ekialdeko zonalde ditan, Donetsken edo Luhansken, gentia krisi politiko hasi horretik esan moduan Ukrainiara sentitzen zen. Zeratik Ukrainiara sentituta, jende guztionek daka Errusiarekiko hainbeste atxikimendu. Errusiarekiko ez Errusiar estatuarekiko baizik eta Errusiar ideiarekiko edo Errusiar eurek esaten dabe moduan Errusiar munduarekiko. Ruski mir. Hau da, erlijio ortodoxoa edo historia mankomun bat edo... Bueno... Batez bere prentsa, mendebaldeko prentsa hegemonikoa dana, gara barne. Ez, egia da, gara barne. Berria darria igual ezen beste, baina gara barne. Saldu izan duzko beti, Ukrainian historia izan dela Errusiatik askatzeko historia moduan. Errusiatik edo Sovietar Batasunaren gandik askatzeko moduan. Horrela saltzen dabe, Sovietar Batasuna izan zala, halako imperio Errusiar zapaltzaile bat, eta, hemen danak Ukrainiarrek ziren, alik eta, Stalinek edo Brezhnievek ez da gizten bat kolono Errusiar ekarri arte. Ez. Ukrainiar estatuaren eta Ukrainiaren herriaren sorreraren kontakizun historikoa apur bat baino gehiago oso komplexua da. Ukrainia halako izenakin, Ukrainia ditutako estatu bat lehen aldiz sortu zen 1918an eta sortu zen Errepublika Sovietar bezala. 1922an batu zen Sovietar Batasunera beste Errepublika Sovietar batzukin, Errusia barne, 22an, eta 1981an lehen aldiz Ukrainia ditutako estatu independente bat eratu zen. Hau da, nahiz eta herri moduan oso zarra izan, estatu moduan nahiko estatu barria da. Eta horrek parte batetan esplikatzen dau, zaitik ez dauen Ukrainiar sentimendu konpartidu bat, edo zaitik ez dan egon, Ukrainia barruan. Ez esan nahi dut honekin, Ukrainian, esan bezala, krisi politikoa hasi aurretik, esan dut,
bai mendebaldean, bai ekialdean, danak sentitzen ziala Ukrainiar, baina karo, ez da sentimendu bardina. Nafarroan adibidez, bai Goizuetan eta bai Fiteron, nafarrek sentitzen dira danak. Baina karo, nafarrek sentitzeko modua oso diferentea da. Goizuetako batek nafartasuna sentitzen dau Euskal Herritartasunaren barruan edo Euskal Herritarren arteko Euskaldunena izateko modu bat, baztagit antzinako Nafarresuma egon zalako edo, eta gehien bat Nafarroko hegoaldeko gehienek, ez danek, baino gehienek sentitzen dabe euren nafartasuna alde batetik Euskal Herriarengandik urruti edo urruntzeko modu bezala, eta beste alde batetik Espainiarekin batzeko edo Espainiar identidadeekin bateragarri dan identidade moduan. Nafarroko iparraldean sentitzen ez da moduan. Ukrainian berdina gertatzen da. Mendebaldean Ukrainiartasuna modu batetara sentitzen dabe eta ekialdean beste modu batetara. Eta ez da bakarrik batzuk Errusiar moduan edo Errusiaren herrian nahi moduan ikusten dabelako eta beste atzuek Errusiatik urrundu nahi dabelako, baizik eta berriz, Nafarroan gertatzen da moduan, balore politikoak oso ezberdinak direlako. Adibidez, Nafarroan, ez dakit, oso zaila da ikusta pertsona eta euskeraren alde eta aldi berean itoitzeko urtegian alde egotea. Oso gatsa da. Nafarroko euskaldunek gehien bat, ez dakit, sentitzen dabe euren euskalduntasuna zain, balore politiko sozial batzuk ezkerrera lotuta edo bueno, sistema hegemoniakoekin pixka bat kontrasanean edo. Navarrista hegemonikoak aldiz guztiz kontrara. Espainia konstituzioen alde, gaur egun dauden foru bukituzen alde, eta bar. Ukrainian antzeko gauza gertatzen da. Oso zaila da pertsona batek Ukrainian iritzi positiboa daukitea bai Sobietar Batasunarena eta bai Europar Batasunarena. Edo bai Errusia iraultzarena eta bai Bigarren Mundu Gerran Ukrainian independentziaren aldeko komatxo askoen artean borrokatu eban UPA taldearena. Oso gatsa da. Edo izatea Errusiaren aldeko jarrera bat, eta aldi berean merkatu librearen aldeko jarrera bat. Sortzen denean 1991an estatu hau, batzen dau alako historia oso ezberdina dekeon populazio multzo asko. Eta 23 urtetan, Ukrainiar estatu independenteak ez da lortu kontakizun bakar bat, narratiba historiko bakar bat, nazioa sortzeko narratiba bakar bat, hau da, iragan amankomun bat izatea, edo iragan amankomun bat, eraikitzea edo, ezinbestekoa da. Iraganeko simboloak, populazio osoak, edo populazio ia osoak, konpartitzea edo iraganeko gertakizuna bardina komentzea edo adibidez guk euskaldunok euskaldun sentitzen garen danok dakagu buruan Gernikako bombardaketa edo Burgoseko epaiketa eta hor sortu zala sortu ez baina zabaldu zala euskal mugimendu herrikoia. Badakaguz gure iraganean, ez daude euskaldun batzuk, euskaldun nazio edo euskaldun abertzale batzuk Gernikako bombaketak kontutan ez tekizenak edo guzurradienak esaten da benak ez. Horrek bere nazio baten pegamentua edo, eta denok esan nazio bat azken finean, herritarren kontzientziazio edo herritarren borondatean edo herritarren autoidentifikazioan edo erabaki librean oinarritzen dela, egia dana, oinarri bat edo beharrezkoa edo gitxi gora bera oso importantea da behin komunidade hori finkatzeko. Ukrainian gertatu ez dana.
Ukrainari gainbegira da bat emoten batzegu, lehen aldiz sortzen da 9. mendean Kieven estadu bat. Baina estadu horrek eukan izena Rus, Kieveko Rus. Eta bertako biztanleak deitzen zian Rusin. Rusin edo latindar hizkuntzetan rutenen edo erruteniarrak euskeraz. Zertatzen da, estatu hau, Kieveko Rus, badala Ukrainiarrentzat euren arbasoa, baina baita ere Rusiarrentzat. Rusiar kulturaren hasiera, Rusiar kulturaren abiera edo abia puntua hor aukitzen da. Orduan, gusten dugun bezala gauzak neko komplikatua dira. Kieveko Ruse honek hartuko ditu bere lurrean, bai Errusiako, bai Bielorrusiako eta bai Errusiako lurraldeak. Zerretatzen da? Ondino, Rusin horiek edo erruteniar horiek ez dela, ez Bielorrusiak ez, Errusiak ez, Ukrainiarrak, ez daudela hiru herri. Hiru herri bereizi, batez bere sortzen hasiko dira mongolen inbazio etorriko zanean, estatu hori apurtu ingo zanean, eta estatu formazio txikiagoak sortzen hasiko zirenean. Gehienak mongolenpe. Orduan, estatu hortak hori osatzen eban herria, pixkanaka, estatu horren batasun apurtuta, hasiko zan, bakoitza behaldetik joaten, eta bakoitza bere zea sortzen, bere identifikazio bereizia sortzen. Estatu 10. mendean 988an bihurtu zen kristautasun ortodoxora, Volodimir printzearen agindupean. Mongolen inbazio etorriko zen 12-13 mendean, eta 14 mendean Aleksandr Nevski izeneko printze batek, eta batez bere honen ondorengo Ivan Hirugarrenak gero Errusiako lehenengo tsarra izango zanak, Moskuko gunean, Mosku sortu zen oin dauz uste dute 800 pik urte, Mosku sortu zen gutxi gora behar 12. mendean edo, portal esan moduan, beranduago 14. mendera edo Nevskik eta Ivan Hirugarrenak Moskuren gaineko menpetakuntza mongolaz askatu ingo dira, tributuak ordaintzari utzingo diote, eta bertan Moskoviako estatua sortuko eben. Zer gertatuko da Moskoviako estatu honekin? 1453an Konstantinopla erortzen danean, izango dela ekialdeko kristautasun ortodoxoaren gune nagusia. Eta oso importantea da, ezken finean Europako ekialdean identitate nazionalak eta religioak askotan batera joaten dira. Orduan, 1453an, ben Konstantinopla eta Moskura eraman da kristautasun ortodoxoaren egoitza nagusia edo, errege hauek euren Iban Hirugarrenak egintzen ebala orduan, bere estatuari indarra handiago amateko edo hartuko ebala antzinako Kieveko estatuaren izena, Errusia. Pizkat izena, Errusia, pizkat aldatu ingo da. Zerretatzen da gaur egun Ukraina ezagutzen dugun herrialdean? Gaur egun Ukraina ezagutzen dugun herrialdean, lehenbizi, mongolen dominioa pizka txikiagoa izango da, eta geratuko da lehenbizi Lituaniar dukerri handiaren menpean. Vitautas duke handiak konkistatuko eban Kiev, hau gertatuko zen justo Rusia sortuta gutxi gora bera epoka bardinean, eta Vitautas honen estatua Lituania, ez dana konfunditu behar gaurrengo Lituaniako estatu txikiakin izan zen potentzia handi bat, izan zen beste estatu eslaviar bat, bertako hizkuntza nagusia antzinako Bielorrusiera deitzen dutzi gaurrengo adituek, izan estatu eslaviar bat, eta estatu hori adultzeakoan geratuko zen Poloniaren menpe. Pizka bat tardatu beharko gendun, 16. mendera iritsi
Ukraina hitza lehenbiziz agertzeko eta Ukrainiar berbea agertzeko. Gai hortan zezan nahi da Ukraina hitzak, izan nahi da mugako herrialdea. Ondinekan ez daka bat ere konotazio nazionalik. Bosnia eta Kroazia artean badago lurralde bat, Serbiarrek populatutakoa, ditzen da Krajina. Krajinak zer zidan? Krajinak ere mugako herrialdeak zidan. Krajinetan egoten zidan Serbiar soldaduak ordaindutako Serbiar soldaduak Turkiarekiko muga zaintzeko. Horretik Krajinetan parte batetan Serbiar kultura edo Serbiar herria nagusi da, naiz eta Kroazia edo Bosnia izan. Ukraina hitza berdina da. Ukraina hitza Ukrainieraz da Ukraina. Mugako herrialdea. Gai hortan Ukrainiar gentilizioa, agertzen zeko zen, baina esan nahi dau Tokio hortako pertsona bat. Berdin zen tartaro izan, Krimiako tartaroa, Turkiarra, Judutarra, Errusiarra edo Poloniarra. Esan nahi zen, bertan bizi izan pertsona bat, fuera. Bueno, Polonia, Lituaniako dukerren esan bezala, Poloniako konfederazioan sartuko zen, gertatuko zen hau 16. mendean, eta 17. mendean egon zen matxinada handi bat, Ukrainiako lurretan, Bogdan Hmelnitskik ideatutakoa. Bogdan Hmelnitski izango zen buzai kosako bat, eta Polonia katolikoen kontrako matxinada bat burutuko eban, eta hori aurretatuko zen 1648an eta 6 urte beran dugu 1654an autonomia baten Turkia erabakiko eban bere estatu kosakoa, Poloniatik askatutakoa, Errusiarekin batzea, ez Errusian anexionatzea beste gabe, baizik eta Errusia batzea, ez da, Euskaldunon bezala, halako foru batzuk Turkian emanda edo. Euskaldunen asunta zen dugu gutxi gora bera kokatzeko, ez da, seguramente ezberdintasuna asko gongo ziren, baina, bueno. Orduan, Errusiak lagundu ziren, gai hortako Ukrainiarrei edo proto-Ukrainiarrei hobeto izan da, Poloniaren gatik askatzen. Orduan, beste identifikazio gune bat da matxina dau, Errusia eta Ukrainiaren artean. Rus estatua da bat, hau da beste bat. Bueno, urrengo mendetan, batez Katxalin handia erreginak, mendebalderantza zabalduko eban Errusiaren mugak, ia gaur egun Ukraina osoa batuko eban, baina ez eban batuko Ukrainien zenan, baizik eta Errusiaren peren izenan. Aldi berean, Ukrainiako autonomia deusestatu ingo ebalako. 19. mendean, batez be Taras Shevchenko poetaren mugimendu literario politikoaren altzoan, hasiko zen Ukrainiar kontzientzia nazionala ateratzen. 19. mendera arte, itxaron behar dugu, Ukrainiar berbeak, konotazio nazional batzuk hartzeko. Taras Shevchenko nabera bueno, religio berdina daukagu Errusiarrek bezala. Eslaviarrak gara Errusiarrek bezala. Historia parte batetan konpartitua daukagu, baina beste parte batetan ez Errusiarrekin. Baina hizkuntza propia daukagu. Oso antzekoa dana Errusiarena, baina ez dana berdina, gallego eta portugesan moduan. Orduan guk gure nazioa, gu nazio bat gara. Eta nazio berri horri ditutzen ez errutenierrak edo Rusin, antzinako dialektoa bezala, ez Errusiar txipiak, Errusiar imperioaren barruko denominazio ofiziala zan moduan, Errusiar txipiak, Malorrozi, gai hortan Errusiar imperioaren arabera Ukrainiarra zen Errusiar txipiak, gaurrengo Errusiar handiak, Belikirrozi, eta Bielorrusiarrak, Belirrozi, esan nahi du, literalmente, Errusiar zuriak. Zuria, antzinako eslabiar hizkuntzetan, zuria da ebokazio bat esateko iparraldea. Eta txikia eta handia dira ebokazio batzu, txikia esateko zentrua eta handia esateko periferia. Hau da, Errusia zentrua zan, antzinako Kieveko Ruso horregatik, hau da gure zentrua, Ukraina, eta beste da, periferia, Errusia handia. Errusia alako
kanpoko edo bazterreko Errusia esatea bezala. Baina, karo, Shevchenko gizarena, eske gu ez gara Errusiarrak zuek diezun bezala, gu beste nazioa gara, orduan, ezin dugu gure buruari Errusiar txipi deitu. Orduan, hartuan Ukrainiar, berbea, Ukrainiar. Berba geografikotik pasazan izate da, berba politiko edo berba nazional bat izate da. Herri bat ebokatzera edo herri bat definitzera. Bueno, esan bezala, 1917an urriko iraultza boltxebika etorriko zan, Ukraina bihurtuko zan sekulako borroka zelaia, 5 ejertzito mozian, gorriak, zuriak, nazionalistak, polakuak, ere berriz lurre konkistau, anarkistak, pila bat. Baina, boltxebikek eratuko eben, indar izango eben eratzeko bertan estatu bat. Ukrainiar boltxebikek, 1918an. Ukrainiar boltxebikek izango zian. Ditugu zioten Ukrainiako Republika Sobieta Sozialista, esan bezala 22 batuko zen Errusiakin, eta lehen bizitakago estatu bat Ukrainia ditutakoa. Errusiakin batera estatu handiagoa sortzen da bela. Beraz, beste identifikazio puntua dakagu Errusia eta Ukrainiarekin. Errusia eta Ukrainia artean. Eta laugarren etorriko da bigarren mundu gudan. Bigarren mundu gudan, jakin dagizuen moduan, Sobietar Batasunan aberri gudan dia ditzen da, zeratik. Hitlerri esan eban, eslabiarrak edo Errusiarrak bigarren mailako nazioa ziela eta esterminatu edo esklabizatu inbarriko ziela, eta alain eban, 27 milioi Sobietar hiritar hil ziren, eta orduan, Sobietar herria Ukrainiarrek barne altxaduin zian, 5 milioi terdi Ukrainiarrek borrokatu eben armada gorrian, armada gorria esan izan ejertzito bat kanpotik etorri zan Ukraina da ez, Ukrainiarren armada beri izan zen, 5 milioi terdi armada gorrian, gehi beste 100 milioi batzuk partizanoen artean, eta orduan, bakizuen bezala, 55ean guda bukatu zen, fronte antifasistaren garipenarekin. Kontutan izan behar dugu, Ukrainia guztiak ez zutela borrokatu armada gorriaren alde. Bazoan minoria bat, orain minoria honen ideologia Ukrainian mainstreama edo nagusi bilakatu dana, batez bere simboloi daukien ez dela Stepan Banderaren ideologia. Stepan Bandera zan Ukrainiako ultranazionalista bat, berak nahi zuen Ukraina independiente eta Europarra edo hirugarren reijaren proiektuen arabera, hirugarren reijarekin aliatua eta nahi deban Ukraina Sobietartasunetik ateatzea eta Sobietartasunaren kontrako estatu bat izatea. Gaur egun Ukrainiar nazionalistek nahi duten bezala, esatuta ez, gu ez gara Errusiar barbaro horiek bezalakoa, gu nazio Europarra gara, Stepan Banderak berdina pentsatzen egan. Ez da bakak Ukrainiar nazionalismoa zen, Ukrainiar nazionalismo europeista edo mendebalzale edo ez dakit, arraza zurikoa eta aldi beran rusofoba. Rusoak dira degenatuatzu, dira traktabatzu. Gala pentsatzen eban Stepan Banderak bere armada bat sortuko zan bere inspiraziopean alemanen alde borrokatzeko, dituzena Ukrainiar armada matxinatua, UPA, Ukrainska Povstanska Armia, honen maldea da gorria eta baltza, ikusten duzuena Euromaidanen manifestazioetan eta Pravi sektorreko unitatetan, gorria eta beltza. Eta Stepan Banderaren mugimenduare antifasismoan gaipenakin garaitu izango zan, bera Munitzen exiliatuko zan, non KGB-ek hilko eban 1949an. Baina, hor ikusten die Ukrainiaren bi arima hauek, alde batetik Errusiar zalea eta beste alde batetik anti-Errusiarra. Errusiar zalea, Sobietar zalea, Errusiarekin lotu abiatu nahi ebana, eta besteat Errusiatik aldendu nahi izana. Stepan Bandera zan bakarra izan. Bogdan Khmelnytsky kontatu dizuedan buruzaiko sakonen urrengo bat, Ivan Mazepa,
Iban Mazepak 1709an borrokatu eban Suediarren alde, Suediarrak orduan zen Europako potentzia dominantea Errusiaren kontra, Poltavako bataian. Gereitu izan ziren, Peio lehena zar handiagatik, Peio handia, Pedro el Grande erdeaz, horrengatik. Eta exilioa joan behar zan baita ere Iban Mazepa, horrek ere karri ban Ukrainiako autonomia pixkanaka galtzen jutea. Mazepa, beste alde batetik dakagu hau Stepan Bandera, ditugu 1918an edo borrokatu ebezan ejertzito nazionalista hauek boltsebiken kontra, boltsebiken iraultzan. Ere, Ukraina badago beste erima bat, anti-Rusiarra edo Europar zalea do. Beste alde batetik, ontsi kontatu dutzen bezala, badago harima Errusiar zalea horrezkatzen, Armada Gorrian borkatu ebezanak, Bodran Melnitskiren matxinadan borkatu ebezanak, Rus estatua sortu ebanak Bielorusiarekin eta gaur egungo Bielorusiarekin eta gaur egungo Errusiarekin batera. Horrela altzera 1981. 1981an Sobietar Batasuna antidemokratikoki desegin egingo zan, zaiti dinot antidemokratikoki 1981ko martxoan erreferendum bat ingo zalako Sobietar Batasuneko errepublika gehienetan Ukrainian barne, eta bozka maien 95%ak emongo ban botua Sobietar Batasunan jarritzen alde. Ukrainiar bozka maien 95%ak. Ez ezkoa bakarrik atako zan gareie mendebaldeko eskualdan, Halitxinan. Halitxina askotan Galizia moduan itzultzen da, ezagutzen duzu eskualde hori ez, Lviv da hiriburua, eskualde horren hiriburua. Eta 1981ko abenduan Errusiako, Ukrainiako eta Bielorusiako presidentek, Yeltsinek, Leonid Kravchuk zan Ukrainiara eta Bielorusiara zan Shushkevich, elkarri eskua emango zioten, eta Sobietar Batasuna euren hiruren erabaki unilateral baten bitartez ino kontsultatu gabe desegindariatuko zen. Zengo den, euren arteko batzar bat egingo zen, eta hemen Sobietar Batasunak existitzari usten dio nazioarteko zuzenbideko subjektu bezala. Bederatzi, hilabete harin hau, hiritarrik beste gauza bat esan eben arren. Orduan, estatu berri bat dakagu, Ukraina, bere independentzien alde Sobietar Batasunpean perestroika garaian edo Sobietar Batasunan deskomposizio garaian independentzien alde borgatu ezebana, referendumean kontrakoa esan eben gehiengo aplastante batekin, Sobietar Batasunaren desegite prozesuan etzan ez da Ukrainiar nazionalista bat bere hil, bat berez. Errusian egon zen istirio batzuk eta hildakoak egon ziren, Moskun. Kiefen egon zen ez da istirio bat bere. Stepan Banderaren mugimendua gareitua gertatu zanetik onuntz, Ukrainian esan egon Ukrainiar independentista komatxoen artean, Stepan Banderaren independentistako oso independentistak ziren Alemaniakin bat bazikoa zen. Ukrainiar independentista bat pere esan hilda gertatu. Hau da, Ukrainiar independentzia etorriakon, taga, ja independentia zarete. Erabaki dutelako hiru tipok mai batetan. Eta ben zeiten dugu. Dauz, alde batekoak eta bestekoak, osea. Badaude... Galdea bateko zu? Ai, ez. Galetu lasai, Ez. Badaude bi populazio multzo edo bi sekzio, biak Ukrainiarrak berdin, biak sentitzen dutela euren historia edo euren historiaren irakurketa dala Ukrainiako benetako historia irakurketa, eta biak topatzen dabe euren burua estatu bakar baten barruan. Eta zer. Bueno. Horrengoaz bigarren partearekin, dala Euromaidanen mugimendua. Bueno, Euromaidana gertatzeko egon dira gauzatzuk edozein iraultzetan, ze Euromaidana bere moduan kontra iraultza bat, baina eskuineko iraultza bat izan da, edo kontra iraultza bat izan da, eta edozein iraultzeta gertatzen den moduan beharrezkoa dira baldintza objektiboak eta baldintza subjektiboak. Baldintza objektiboan artean aurkitzen dugu Ukraina 1991an Sobietar Batasuna desegin zanean zala Sobietar Batasuneko errepublikarik aberatsenetako bat, eta gaur egun dela
Sobietar Batasuneko errepublikarik pobrenetako bat. Sobietar Batasunen ohiko errepublikarik pobrenetako bat. Ukrainak azken 23 urtetan, estatu independiente moduko ibilaldi txontan, galdu dauz 7 milioi biztanle. 1981an eduki bazan 52 milioi biztanle eta hain ditu 55 milioi biztanle. Crimea, Donetsk eta Luhansk barne, Ukraina osoak. 7 milioi biztanle galdu dira, bai gozeak hilda, bai jaiotza tasa bera jundalako, bai emigrazio gondalako, beraz, da estatu bat, pixka bat funtzionatzen ez da bena. Horrek beste tentsio bat ekartzen dau, tentsio nazionalaren gain. Zertatzen gainea, Ukraina dela Errusiarentzat bai bihotzeko sentimendu nazionalan atletik eta bai muga eta estrategia atletik oso puntu importantea itsaso beltzeko sarrera da. 1991an goatu Crimea ondino Ukraina zala, muga handiak ditu Errusiarekin. Orduan mendebaldearen estrategia bat zan Ukraina Errusiatik zatitzea, aldentzea. Badago Jimmy Carter estatu batuetako presidentean asesorea izan zen Zbigniew Brzezinskiren esaldi bat, tipo hau estatu batu zen, ez eta Poloniar arbasoak izan, eta Brzezinskik esan eban, Ukraina gabe Errusia izin da potentzi izan, Ukrainarekin potentzia bat da. Orduan guk estatu batu harrok, gure munduko nagusitasuna izan nahi badugu, saiatu bergara Errusia potentzia izan ezatin. Zein da Errusia potentzia izateko moduko nena? Ukraina aldentzea Errusiatik. Hor, guda hotzaren bukaeran, Mikhail Gorbachev presidenteak sinatu eban Bush semearekin, lehenbizi Reaganekin sinatu da arma nuklearrak kentzeko edo murrizteko alako paktu batzuk eta Europaren desnuklearizazioa aurrera emateko, baina Bush semearekin 1980an sinatuan Pariseko karta. Pariseko kartak esaten eban, sortuko dugu sistema defensibo kolektibo Europar bat, Europar barneko bloke politika bukatu ingo da, eta hemen etorkizun amankomun bat lortuko dugu, bai zuek kapitalistak izan dakok, eta guk sozialistak izan dakok, ze Gorbacheven alako iluminazioen barruan, zegoen bai kapitalismoa izateri utziko ziola alako ekonomia mistoat izateko, eta sozialistak ere bardin, bere programan perestroikan ala geratzen da, ekonomia misto bat abiatu berzala Sobietratasunean. Esan Sobietratasuna egitea, baina nola tipoa oso politikari traketxe izan zen, Sobietratasuna bere ametsau, azken finean ametsu utopiko bat zana, ze kapitalismoa eta sozialismoa ura eta olioa naztu izin dien moduan, ezin dien naztu. Sobietratasunak krauskin izan eta desagertu izan, azken finean bere politika negligente eta asolagaben ondorioz. Baina Gorbachevek sinatu zuen, Sobietratasunak krauskein aurretik sinatu eban, Pariseko itunean jartzen zaben, bloke militarrak bai Varsoviako ituna, bai NATO ez edatzeko konpromesu bat. Alemania batu zanean, bi Alemaniak batu inzienean, edo beto esan da, mendebaldeko Alemaniako Republika Demokratikoa anexionatu zabenean, Europako kantzilleri askotan beldurra domestiantza zekaten, oindala hilabete batzuk sinatu du Pariseko kartan, non esaten zen NATO izin dala ekialderuntz edatu. Alemaniako Republika Demokratikoa sartzen bada, Alemaniako Republika Federalean, orduan NATOren edapen bat da. Mesfidantza handiak egoazan NATOren edapenera hasiera hortan. Gu edatzen bagara, bagian bertako estrukturak, bertako koordinazio, hau da, ekialdeko Varsoviako itunekoak izan ziren herrialdeko koordinazio estrukturak edo, pikuta bidaliko ditugu, eta igual Rusian sortuko dugu errebantxismo mugimendu bat. Asiako
ikuspuntu errealista horiek edo, bai Bushemak eta bai Obamak, utzin dituzte. Eurek segitute NATOren ekialderanzko edapenarekin. Edapena izan dana Polonia, Hungaria, Txekia, Eslovakia, Kroazia, Baltikoko estatuak eta azkenengo pieza zen Ukraina. Baina, Ukraina esan bezala zer importante bat zanez, oso subjektu importantean ez horren zerentzat, horretan Putinek izan du, geldi hor. Orduan, badakagu, mendebaldearen, bai NATOen eta bai Europar Batasunaren ekialderanzko edapen mugagabea, eurek mugarik ez jartzen, eta bai Ukrainiako biztanleen pobrezia. Ukrainiako estatua behiatzen badugu, gaur egun barne produktu gordinik txikien eta ikoaka Sobietar Batasuneko Republiken artean, baita ere bizitza esperantza txikiena eta baita per capita renta txikiena. Ukrainiako estatu izan da oligarken bazka, oligarka klan ezberdinen bazka. Bai gobernuak kolore batetakoak izan, zinbestekoak izan, bai ekialdeko populazioan bozkatutako errusiarzaleak izan, edo bai mendebaldeko anti-errusiarek bozkatutakoak izan, azken finean oligarkak egozan boterean. Adibidez, Yanukovych presidenta zanean, Yanukovichen partiduko zerrendetan bazegoan oligarka bat, Dimitrov Firtash. Dimitrov Firtashek diruaren Yanukovichen alderdi jartzen zion finantzaketan truke, inposatzen zizkion 60 zen hauteskunde zerrendatan. 60 diputatu horiek azken finean ez dute bozkatzen alderdi horren zuzendaitza diona, baiz eta Firtashek agintzen duena. Eta mendebaltar alderdien artean ari okerrago, zer ditugu, Timoshenko, adibidez, gazaren privatizazioekin aberaztu zena ikaragarri, baina ikaragarri, badugu presidenta dana, Poroshenko, badugu Sergei Taruta, beste bat, jo badugu Ukrainiako oligarkaik handiena, orain Ukrainiako gobernuakin lerratu dana, Rinat Akhmetov dala Shakhtar taldean burua, eta mehatz ustiamendu eta mehatz konpainia guztien jabea. Orduan, badugu estatu bat oligarkiak erabat baituta. Errusian egoera hau ez da hain larria, Errusian nahi bidez, Errusiak zer bardin haukan, ibilbide bardin haukan Jeltsinen garaina, baina Putinek modu batean oligarkia horren deskontrolari halako muga batzu jarri zizkio eta estatuaren boterea oligarken gainetik jartzeko gaitasuna edo izan du. Gitxu gabera, Errusiar interes nazionalak, Errusiar populazioan interes nazionalak lehen estea oligarken gainetik. Honek ez du zane Putinek oligarkia deuseztu indabenik, inolaz ere ez, baina bai, behintzat, ugala jarri, kontrolatu. Ukrainien ez dalako gertatu. Eta azkenengoz dakagu Europar Batasuna. Europar Batasunak nahi dau 55 milioi kontsumitzaileek osatutako merkatu barri bat izan. Merkatu barri bat gainera dakana oso lur emankorrak. Ukraina zan Europako garibiltegia. Hola, ezagutzen zan. Ukrainiak ekialdan badaka industria nahiko potente bat. Zertatzen da, industria hori oso lotua dagoela Errusiar industriakiko. Zaitik, Sobietar Batasunan erekizan industri komplejoak izan zirelako. Orduan, Errusiaren gandik banatzen badugu Ukraina eta lortzen badugu industria horiek ez lehiakorrak izatea, Errusiar merkatu galtzea eta Errusiar inputak, hau da, Errusiar provizioak, Errusiar tarteko produktuak galtzea, fabrika horiek funtzionatzeko beharrezkoa dutenak. Orduan, fabrika horiek kompetitiboak izate utziko diote eta guk Europarok erosi ahal izango ditugu. Eurek izin izango dabelako gurekin kompetitu. Yanukovichek azaroan 2017ko azaroan 2017
uko egin zion Europar Batasunarekiko elkarkidetza akordio sinatzeari. Ez kidetza akordioa. Ukrainianari ez ditzen proposatu Europar Batasunean sartzea, baizik eta halako elkar laguntza edo elkarkidetza paktua sinatzea. Tunezek, Hego Afrikak, Egiptok antzeko paktuak dituzte. Ez da zerikusirik Europarra izatea paktua sinatzeko. Baina hor zer eskatzen zitzaion Ukraina, eskatzen zitzaion erreforma ekonomiko are handiagoak egitea. Eskatzen zitzaion nekazaritza nazionala subentzionatzea ustea, Europar Batasunak ez duna egiten, Europar Batasunak nekazaritzan dumpina egiten dago, argitarra izan da. Eskatzen zitzaion gaza subentzionatzen ustea, horregakoan gazan prezioen igoera bat, industria subentzionatzen ustea, eta pentsioak eta soldatak izostea. Hor guztiak ekarriko eban, ekialdeko industriaren desagerpena. Ukrainiako ekialdeko industrian desagerpena. Ukrainiako ekialdeko lanpostuen galera. Orduan, Janukovitzek kalkulagailu eta ban, eta esan, jode, hau ezaigu komenia, 16 milioi euro eskatu zituen, kompensazio izan, 16 milioi euro. Ez, 16.000 milioi, barkatu, 16.000 milioi. Eta Europar Batasunak esan zion, ez 1.000 milioi bakarra emango dizugu, 1.000 milioi zoirik. Ez aigu ateatzen, ez aizkiu kalkulak ateatzen, ze guk merkatua dakagu Errusiara orientatutakoa, eta ezin dugun merkatu hori galdu, zuen produktuei pasua amateko, zuen produktuz, zuen merkatu nazionala, zuen produktuz josita agoteko, eta gure ekoizleak zokoratuta gertzeko, bai gure ekoizle propioak eta bai gure industriak. Orduan Europar Batasunak bultzatu zituen protesta hauek. Protesta hauek esan bezala, protesta hauetan, arrazoi objektiboak bazeuden, Ukraina zelako estatu, estatu korrupto bat, estatu demokrazia formala zekan estatu bat, baina alderdi komunista bezalako aukera, pixka bat arriskutsuak edo, arriskutsuak oligarkentzat, aukera arriskutsuak zokoratzen zituena, bai polizian bitartez eta bai hauteskunde sistemarako trampan bitartez, bai Janukovitzen gobernuan eta bai aurreko gobernuak, eta zalako oso estatu pobre bat. Baina, justu gertatu zen, halako baldintza objektiboekin bat egin zuten, baldintza subjektiboak, hau da, protesta, arrazoi, zabaloiek, boterearen kontra, zuzentzeko gai izan ziren taldeak, izan zirela Europar Batasuna, alde batetik, eta Europar Batasunak bertan finantzatutako taldeak. Alde batetik, koloren iraultzak, egin zituzten moduko taldeak, kasu honetan Ukraina izan zen Femen, balako talde gaztiak edo jende gaztez osatua, halako ikuskera moderno edo kosmopolita daukienak, eta halako halako ideologia diktaduen kontra, eta halako ideologia ez oso zehatza daukienak, baina oso ekintza ikusgarrak egiten dituztenak, koloretako iraultzak. Bakizu koloretako iraultzak zer dian, ez? Izan zidan 2000 urtean Milosevic bota eben, 2003an Georgian Sebernatze bota ben, eta Saakashvili jarri, 2004an Ukrainian bertan gertatu zen Yushchenko botere eramateko, Venezuelan saiatu zen baita ere ikasle mugimendu baten bitartez, porrotin eben, eta Bielorusian saiatu zen 2008an Lukashenko alde batera botatzen, eta hor ere porrotin eben. Kolore eta iraultza ditzen dien mugimendu hauek, askotan eurek esaten duten bezala, iraultza ez violentoak ez. Esaten dira, estatu batuetatik finantzatutako iraultzak. Jean Sharp, teorilariaren araberako eskema bitartez. Jean Sharpek, esaten markau, estatu batetako gobernua aldatu nahi baduzu,
askoz ere salgarriagoa da, militar talde bat jun, eta hor armekin lehendakaria atxilotu ordez, kalean gazte pila jartzea. Askoz ere efektiboagoa da, askoz ere salgarriagoa, askoz ere, ez dakizten lan zan, askoz ere deigarriagoa da. Ezkerraren aldetik ere, ukabilak gazteak ukabila altzatzen eta poliziari bastakite, polizien eskudotan pinta egiten talako arte performantzak egiten, askoz ere politagoa irutzen zaigu. Orduan, gu ere nahaztu egiten gehituzte. Gertatu zen Iraultza Biarretan. Iraultza Biarretan ematen zen herriak kalean zegoela eta oso polita zala dana. Eta gero azkenean lortu dutena gertzen da gobernu aldaketa batzuk, kasu batzuetan berdin segitzeko Egipton bezala eta beste batzuetan okerrera juteko, Libian bezala. Bueno, alde batetik, halako taldeak egon ziren mugimenduan Euromaidanean eta beste aldetik nortzeko zen eskuin muturreko taldeak. Eskuin muturreko taldeak zeukatela prestakuntza militarra, antolakuntza eta botere hartzeko ideia efikaz bat. Hau da, protesta zabal bat sortzeko baldintza objektiboenekin batera, sortu zen baldintza subjektiboak izan ziela botere hartzeko taldeak, Iraultza batetako baldintza subjektiboa hori da, azken finean, boterea hartzeko estrategia bat eta botere hartzeko alderdi bat, eta alderdi horiek ez ziren ezkerreko izan, baizik eta eskuinekoak edo eskuin muturrekoak. Orduan, Euromaidan mugimenduak kanpotik ekarri dauen finantziazioaz dut nik izaten, hori Victoria Nuland, Europarako estatu batuen kanpo politikaren arduraduna danak esan eban, azken hori urtetan 5.000 milioi dolar gastatu ditugu Ukrainian. Ukrainiako instituzioak demokratizatzeko, hau da, gure interesetara kertzeko. Eta Euromaidanen finantzazioa programa horren barruan sartzen da. Zerretatzen da, alde batetik, koloretako iraultza horrek hasieran ez zuen bat ere exitoik izan Ukrainian, populazioa alde ez zegoelako, azken finean Ukrainiak izan esperientziat 2004ko iraultza laranjarekin eta ikusi alako esloganen atzean zer gordetzen zen. 2004ko iraultza laranjak botereak erreban gobernu neoliberal bat, Viktor Yushchenkorena, estatu batuekiko eta Europa Batasunaren oso laguna zana, baina eraman ebala Ukraina Errusiarekin zerkan gaza ez ordaintzera eta Errusiarekin gaz konflikto handi bat izatera. Gaz konflikto horren ondorioz, Ukrainiak gaza askoz ere garestiago ordaindu behar izan zion Errusiari, eta tartean negoziazioak eraman zituen lehen ministroa Yulia Timoshenko, bera gaz enpresariak, tartean poltsikoak bete zituen. Horretik Yulia Timoshenko kartzelara sartu eben gobernu barriaren pean. Orduan, horrek exitorik izan ez ebanez, biatuen bigarren bidea. Iraultza ez violentoa, ez iraultza violentoa. Kasu honetan kontra iraultza violentoa. Eskuin muturreko taldeak erabiliz. Eskuin muturreko taldea batez da ez Boboda alderdia, 2012ko hauteskundetan 5. alderdik indartsuna izan zen Ukrainian, botu 10%, eta eskuineko sektorea edo Pravi sektora. Bueno, hemen askotan erabiltzen dan ez dakit, remikete baten arabera edo Ukrainia Europa sartzen ez bazen esaten zen, eske bestela Errusian sartuko zen, edo Janukovitzek esatzen zion akordio horri, Europa Batasunarekiko elkarkidetza akordio hori Putinek esan zuelako, ez, hemen ez daude bi imperialismo, ez, imperialismo bakarra dago, Putinek izan du jarrera izan da oso jarrera, bai, beinterez nazionalak zaintzekoan, noski edozein estatu egiten duzan bezala, beinterez nazionalak eta estatalak zaindu, baina, adibidez, Putinek ez zion eskatu Ukrainari aduana batasunean sartzea, Europa Batasunak akordio hori Janukovitzekin sinatzea eskatzen zion bezala. Putinek ez zion eskatu Ukrainari bere aduana nazionalak
aduana nazionalak lausotzea, edo ez zion eskatu bertako Errusia produktuentzako pasabide askea, Europak eskatu bezala. Eta ez zituen bidali bere politikariak Janukovitzen gobernuaren aldeko manifestazioetara. Agertu izan dira politikariak Europar Batasunekoak eta Amerika Estatu Batuetakoak Euromaidanean ogia banatzen edo argazkiak ateratzen, eta ez zein politikari, Alemaniako kanpo ministraria edo Maken senataria edo Poloniako kanpo ministraria. Ez dakit, hemen agertuko bazan manifestazio baten, ez dakit, Venezuelako kanpo ministroa edo Kubako embajadorea, eskandalo diplomatiko bat izango zen. Han ematen du mundu gauzen normala zena. Eta gainea, kontutan hartuta, Janukovitzen gobernua 2012an aukeratu izan zana, demokratikoki aukeratu izan zala. Osa ez zala izan, ez da Putinen menpeko txotxongilo bat ez. De hecho, Janukovitzek akordio hori sinatzeari uko egin aurretik, bete topak zituen Iraken. Amerikako eta Afganistan, Amerikako Estatu Batuetako tropekin batera. Edo egin zituen NATOekin batera, hariek eta militarrak Baltikoan. Errusiari kriston azerrea piztu ziotenak. Janukovic gaiztoa izaten hasten da, 2013ko azaroan, kidetza akordio hori sinatzeari uko egiten dionean. Orduan, femenen performance guztionek esaten, hemen borka nahi goida Putinen diktaduren kontra, eta Putin nola oso gaiztua eta oso matxista denez, ondo dago Putinen kontra borkatzea, ez. Zuek aitzate, estatu demokratiko baten kontrako, estatu kolpe bat, beste. Orduan, 2004an sartzen garanean, 2004an ja, protesta zibikoak, guztiz hain zibikoak estienak, alde batea utzi eta erabakitzen dute oposizioko buruek eta baita euren patroiek iraultza violento hastea. Iraultza kontra iraultza violentoa. Horrela hasten da, Ukrainako mendebaldean lehenbizi erekin ofizialak asaltatzen, erekin parlamentu provintzialak, administrazio provintzialak, adibidez Lviven, edo Ternopylen, edo Ivano-Frankivsken, edo Zhitomirren, eta Tokio horietan alderdi komunista eta eskualdeen alderdia Janukovitzena legezkanpo usten. Osea, legezkanpo botere hartu aurretik, euren kontrolpeko eskualdetan ja legezkanpo usten nahi zian ezkerko alderdiak edo euren sokakoak etzien alderdiak. Eta orduen, hau gertatzen da Europar Batasuneko demokraten txalo artean. Eta hemen, Europar Batasuneko ezkertiarron isiltasunan aurrean. Ukrainian alderdien legea jarri izan dute, eta jarri izan zuten eskuinaren kontrolpeko eskualdetan. Hemen gu isilik egon gara baina arte. Boterea hartzeko estrategia bat, propaganda estrategia oso importante da, shock estrategia ditzen zaiona. Shoka. Ez dakit irakurri izan duzuen Naomi Kleinen La Doctrina del Shock. Halako berri notizia eskandaloso bat atatzea periodikoetan, eta horren inguruko zurrunbilo mediatiko bat egitea, balan justifikatzeko ja aurretik prestatuta zegoen ez dau kolpe bat edo gobernu aldaketa bat. Hori gertatu da adibidez Sirian zabaldu zen berri faltsu bat, Siriako gobernuak gas kimikoa erabiltzen ebala rebelden kontra. Guzurra zana, baina zurrunbilo mediatiko bat sortu eban. Edo sortu zen adibidez NATOk Bosnian eskua sartzeko, 1984an justifikatu eban, Serbiarrek bombardatu zutela Sarajevoko merkatua. Sarajevoko merkatuan ogia hartzeko irara egiten zeuden zibilen kontrako misil bat bota zuela. Misila existitu zen, baina ez zuten Serbiarrek bota. Nola justifikatu zen. Ukrainian kasu hau izan zen 2008ko parkatu, otsaiak 18an egon ziren hildakoak, tirokatuta, tiroz joak eta hildakoak manifestarien artean.
izan ziren 80 bat. Guzti esaten da 100 izan zirela Euromaidan osoan, egun hortan izan ziren 70 bat. Orduan, esaten zen errua Janukovitzen poliziana zela, Bierkut polizia bereziana, eta orduan Janukovitzen gobernuak zela erantzule manifestarien kontrako tiroak agindu zituelako. Gaur egun badakigu batez ere Catherine Ashton, orain arte Europar Batasunaren kanpo politikaren arduraduna izan denaren eta Estoniako kanpo ministroaren arteko telefono konbertsazio baten bidez, konbertsazio hori grabatuta dago, eta badakigu etzala polizia izan. Etzan polizia izan, eta gainera eurek esaten dute. Ezke agintari berrek, hau da Euromaidanek jarritakoek, ez daukate bat ere borondaterik hilketa horiek ikertzeko. Eta badaude bideoak, karri ditut, baina nola proiektua ez dakagun ezin dugu ikusi, bideoak baditugu agertzen diana manifestariak, egun hortan hilda suertatzen diren manifestariak atzetik tirokatuak, ez aurretik. Atzetik tirokatuak eta aurrantza jausten dianak. Tiro horiek boteak izan ziren Ukraina hoteletik. Ukraina hotela zen oposizioaren paramilitarren base zentrala. Orduan, sok bat sortu zen, lehenengo gunetan Janukovitzek hil zituela, Janukovitzen gobernuak, poliziak eta hil zituela eta egunkari guztietan, telebista guztietan, munduzko bai Ukrainian, bai Errusian eta bai Errusiatik kanpo tardun, Janukovitzen posizioa oso justifikatzeko oso zaila eintzan, eta zegoen giroa oso berotuta, bai herrian, kalean, eta bai agintari ofizialen arteko elkarrezketetan. Zen mundu guztiak ematen eban egitate errealtzat, hildako horiek Janukovitzek egin zituela. Orduan heltzen gara otsailaren 21-era, eta otsailaren 21-ean Janukovitzek paktatzen du oposizioko 3 buruekin, gaur egun lehen ministroaren Arseni Yatsenyukekin, Vitali Klitschkorekin, gaur egun Kieveko alkatea dana, eta Svoboda Partidu Naziko burua den Oleg Tianivokekin paktatzen dau, violentzia bi aldetatik eten egingo da, nik polizia kenduko dut Kievetik, eta zuek kendu zuen manifestari violentoak erekin ofizialetatik eta disolbatu zuen manifestazioak, eta trukean hauteskundeak aurratzea eta 2010ko konstituzioa aldatzea 2004ko konstituzioa sartzeko. 2010ko konstituzioa zen presidentzialistakoa, 2004ko konstituzioa parlamentarioa oposizioak eskatzen ebana. Paktu horren bermeziran Frantzia, Polonia eta Alemania. Frantziako kanpo ministroaren, Alemaniako kanpo ministroaren eta Poloniako kanpo ministroaren sinadura itun horretan dago. Janukovitzek gau hortan poliziak kendu zuen Kievetik eta urrengo gunean. Goatzen dut gainera Venezuelan aldeko kontzentrazio bat egon zala Arriagan egun hortan. Eta nik goatzen dut, ni ondoan zegoenekin, hori komentatu genuela, sinatu dute halako tregua bat eta eta urrengo gunean altzatzen garenean, ikusi dut oposizioak Kiev hartu zuela eta Janukovitz boteretik lekutu izan zala. Hau da, oposizioak ezun bere partea bete. Aprotxatu eban, Janukovitz bere estatuaren indar polizialak kendu zituela, falta zitzaizkion eraikin ofizial guztiak eta botere gune guztiak hartzeko. Eta Frantziak, Alemanik eta Poloniak aurreko gunean, aurreko atxaldean paktua sinatu ebenak, botere berriari, oposizioko botere berriari aintzatezpena eman zioten, txalotu inzuten demokraziak nagusitu indela Kieven eta bar. Hau da, estatu kolpea izan zen, baina de manual. Estatu kolpea bai zibiko-militarra eta bai barnetik eta kanpotik emandakoa. Eskuliburutetan idazteko modukoa. Geopolitika eskoletan erakusteko modukoa. Claro. Prestino, transparente, estatu kolpea, ez da gabeste izenik.
parlamentu berriak erabakitzen dau Janukovic uzkailtzea. Parlamentu berriaren eta pote berriaren lehenengo erabakiak zintzu zen. Lehenbizi, parlamentuaren guardia jartzen dira eskuin muturreko paramilitarrak. Argazki badago oso ezaguna, agertzen dela Ukraineko Verkhovna Rada da parlamentuaren eraikina, eta paramilitar batzu guardia egiten, bandera gorri eta beltzekin. Ukraineko ultraeskuinaren banderekin. Botere berriak egiten du lehenengo gauza da Janukovic uzkailtzea. Nola uzkailtzea zan nahi du derrokatzea, boteetik entzea. Nola onartzen du Janukovicen uzkailtzea. Lehenbizi, 2010ko konstituzioa baliogabetzat jotzen du eta 2004ko konstituzioa berriz onartzen du. Hori ilegala da referendumik gabe, referendumik esan ditu. Eta 2004ko konstituzioan arabera, presidente bat kargutik entzeko inberda ikerketa batzorde bat sortu, ikerketa batzordearen txostena irakurri eta onartu eta parlamentuak berditu 3 laurdenak. Hau da, Ukraineko parlamentoa ditu 450 diputatu, 328 diputatu behar ziren Janukovic botetik entzeko. Zertatzen da, parlamentua gordea dagoenez, eskuin muturreko paramilitarrekin, oposizioko parlamentariek izin dute berta sartu eta berta sartzea lortzen badute mehatxupean bozkatu behar dute, eta alare 2004ko konstituzioa ilegalki berriz indarren jarritako horren arabera esan, ez ikerketa txostenik bete, ez ikerketa batzorde deitu, eta bakarrik 318 diputatuk bota ben Janukovic kargutik kentzearen alde. Eurek euren legea, ilegalki jarritako euren legea ere ez zuten bete, euren maidan zaleek. Lege hori ere zeben bete. Beste neurret izan zen abez Mikola Azarov, lehen ministroia, atxilotzea. Zaitik atxilotu zuten Mikola Azarov? Mikola Azarov atxilotu zuten Ukrainaren Europarako bidea ostopatu ebalako. Hau da, Europar Batasunaren sartzea ja ez da aukera bat, Ukrainian baizik eta behar izan bat. Eta Ukraina Europar Batasunan sartzearen kontragotea ez da iritzi bat baizik eta delitu bat. Hori ez dut nik esaten baizik eta Ukrainiako auzitegi berriek esaten dabe. Tipo atxilotu dugu Ukraina Europar Batasunan sartzean kontragoalako. Hori dira Azarofen kontrako karguak. Neurri gehiago hartu ziren adibidez, Europar Batasunak Janukovicek eskatu zizkion 16.000 milioi, Europar Batasunak gobernu provisionalari eman zizkion 35.000 milioi euro, Janukovic 16 zizkion eman. 35 barri hauei bai. Eta Ukrainiak bere urre erreserba danak estatu batuen kontrolpean itxi ebazan. Estatu batuen kontrolpean utzi zituen. Egun hortan Jatzeniukek berak, Jatzeniuk lehen ministro berria izendatu izan zena, Jatzeniukek berak supervisatutako operazio batetan, Ukrainiako gordailuetatik, Ukrainiako erreserbak ziren urrezko lingote guztiak ataren zidan eta abi batean karratu ziren estatu batutara erateko. Orduan gaur egun Ukrainiako txampona, hrivnia, oso agula da. Lehen hrivnia bat ziren boste zei hrivniak dolar atiten eben. Gaur egun 14-15 hrivnia berdira dolar bat egiteko. Noski, ez badakazu reserbarik txampona eusteko, txampona egiten dau kataklosk, gertatu izan dana. Beste neurret izan zen, Ukrainiako estruktura militarren eta NATOko estruktura militarren arteko bateratze sistema edo koordinakuntza sistema bat onartzea. Hau da, Ukrainia NATO sartzeko tramiteak onartzea. Eta azkenik, ekialdean hasi ziren, Ukrainako ego ekialdean hasi ziren protestei aurreteko Blackwater mertzenarioak ekartzea. Orduan, Ukrainia estatu pobrea zena, ere gehiago pobratu zen, zer gainea Blackwaterrei ordaindu behar bazitzaien eta urrezko erreserba barik gehatzen bada,
defizita da ikaragarria. Gaur egun Ukrainiak ez daka dirutik kajan, ez da jirfne bat ere. Maileguz ordaintzen daudana. Maileguz bizidan estatu bat da. Esaten dena, Espainian ez dagoela, Espainiar estatuak ez dakala pentsioak ordaintzeko dirurik. Pentsioen diru guztia pentsiontzako zan diru guztia, gu kotizatzen ari garen diru guztia gastatua dago. Guretzako diru izango da berriek ekartzen da bena. Ez dakala, Ukrainen egoera are okerragoa da, ez dauka dirurik, baina ez da bere funtzionario propioak ordaintzeko ere. Ukrainaren kanpozorra zifratzu ditu ikaragarriak. Horregatik, parte batetan horretik eta parte batetan ikusita ekialdeko tropak ekialdeko herrimilitzak gaitu ezin zituela, horregatik sueten sinatu behar izan du Ukrainiako estatuak, ezin dabelako gerra bat finantzatu. Orduan, Euromaidana boterea heltzen da, eta boterean bazen Euromaidaneko protesta lemak hiru bazien, independentzia, soberania eta hori zen bat. Soberania are gutxiago. NATOn sartuko da, Europa Batasuneko programa guztiak ajuste programa guztiak onartu izan ditu. Janukovitchi eskatu zizkion ajuste programa guztiak Euromaidanak onartu izan ditu. Beraz, soberanutzarik ez dago, NATOn sartzar dago, bere urre reserva guztiak enajenatu izazkio, estatu batuetara, bigarrena zen demokrazia gehiago. Demokrazia gehiago ez da inondik inora ere. Alderdi politikoak legezkanpo utzi dira. Bai alderdi komunista eta bai eskualden alderdia. Euromaidana botea iritsi zanean, hortik hilabete batzuetara, kanpoan geratu ziren alderdi horiek. Eskuin muturrak dago estatuko postu klabe guztietan. Defentsa ministerioan. Badago Justizia ministerioan. Eskuin muturrak baditu Ukrainiako armadan komisario politikoen antzeko figura batzuk. Sortu eban Ukrainiako gobernua sartu eban leialtasunaren arduradunak edo alako zer kontrolatzeko militarrak ea gobernuakiko leialak ziren edo ez. Eta Ukrainiar general batzuek dimititu neben. Dimititu eta utzi neben. Guk ez dugu nahi hauen egon. Eskuin muturreko ideologia bihurtu da Ukrainian kaleko ideologia nagusia. Poroshenkok maiatzen 25 nintzen hauteskundetan botua ematerakoan, gutuna zala kutxan sartzeakoan, botaban oirua izan zen eslava Ukraini, heroiam eslava. Aintza Ukrainari, aintza eroiei. Bigar mundu gerran Stepan Banderaren mugimenduaren lema. Hori Ukrainako presidenteak izaten du gaur egun. Eslava Ukraini heroen eslava jartzen du Kieveko Euromaidan plazako, Euromaidan egin zan plazako poster gigante batetan. Minorien hizkuntzak ofizialtasun osoa galdu dute. Janukovitzek onartu zizkien halako gehiengo zen eskualdetan edo onartu zizkien ofizialtasunaren antzeko estatus batzuk gutxiengo hizkuntza. Ez bakarrik errusierari, baita ere ungarierari edo polonierari, rumanierari eta bielorusierari. Eta tatarierari. Guztiek ofizialtasuna galdu dute. Eta hirugarrena zen oligarkak uzkailtzea. Gaur egun oligarkek geroz eta botere handiagoa daukate. Presidentea Poroshenko dana txokolate fabrika Ukrainiako eta Europako ekialdeko txokolate fabrika gendena daka, kazetaritza kanal pila ditu, bai telebista kanalak eta bai idatzizko kazetaritza kontrolatzen da bezanak. Timoshenko beste oligarka bat, behirtu alako iraultzen ez dakize simbolo. Gero badago Dnipropetrovsk irian, badago beste pertsona bat, Igor Kolomoyski, honek Igor Kolomoyskiko eta bere bankuak, privat bankek ordaintzen ditu eskuin muturreko talde paramilitar guztiak, orduan, lehen
oligarken pe bat zegoen Ukraina estatuan are gehiago dago. Orduan, lehen esan ditu, baldintza objektiboak eman zirela halako matxina bat sortzeko Ukraina, baina baldintza subjektiboak ez zirela egokienak. Baldintza objektibo horiek ere gaur egun gobernu aldaketa honen ondorioz okertu dira. Eta bagoaz, hirugarren zatia saltzea, eta dela ekialdeko mugimendu errusiarzaleak edo. Hemen bi gauza behizitu behar dira. Alde batetik Krimea eta beste batzuk herri errepublikak, Donetsk eta Luhansk. Eta Harkov, Harkoven aldarrikatu zen herri errepublika bat, momentuz ez da gauzatu, Harkov gaur egun gobernuen torpenpe dago. Zeraiti behizi behar dira, alde batetik Krimeak nahi abalako Asiatik Errusian sartu, azkarri eben referendu bat martxoan, eta erreferendum hortan emaitza izan zen erabat borobila Errusian sartzen aldekoa. Mendebaldeak ez zuen onartu erreferendum hori. Bai ordea onartu zuen estatu kolpea bat. Egia izan daiteke referendum hori, egin zela pixka bat korrika, halako kanpaina, Eskozian egin den kanpaina handi bat eta informazio kanpaina gabe, baina momentu batetan, non estatu kolpe bat eman den, estatu kolpe rusofobo bat, non eskuin muturreko militantek esaten zuten, Ukrainatik errusiarrak, errusiarriztunak bota behar ditugun, eta gainera, euren eskubide zibil eta politiko gabe utzi behar ditugu, karo, edo orain, edo ez dugu egiten, hartuko gaituzte. Bestela hartu eta hil. Orduan, referendua izan konponbide bakarra zalako. Horron zen alako gerrako NATO bat, goatu behar dugu 18. mendetik Sevastopol hirian, Errusiak base militar handi bat eukala, eta base militar horrek iraun zuela Ukraina independiente geratu ostean ere bai. Akordio militaren arabera, Errusiak daka eskubida 25.000 soldadu Krimeako gune batzuetan, ez Krimea osoan, Krimeako gune batzuetan desplegatzeana. Hau da, ez da inbazio bat izan kanpotik etorri diren tropak edo. Izan dira batez ere bertako miliziak eta bertako baseetan zeuden soldaduek egindako halako despliege txiki bat, ez erabateko despliegea. Mendebaldean esatean bezala inbazio bat egon dela justifikatzeko. Zer oso kuriosoa da, Mendebaldeak esatea Krimea Errusia bat ez dela demokratiko, baina adibidez onartzea Kosovo Serbetik aldentzea. Kosovo Serbetik aldentu zuen erreferendumik gabe, militarizazioa erabatekoa da Kosovon, base berri bat jarri du estatu batuak, Europan dakaten baserik handiena, Kampon Bonstil. Serbia bombardatu zuten 5.000 hildako eragin zituen Serbian. NATO bombaketek, nidakian Errusiak ez du Kiev bombatu, ez da Krimeako toki bat ere bombatu. Krimea Errusian parte izan da eta hainbat aldiz erakutsi du Errusian parte izan edula, Kosovo Albanian parte edo Albaniar estruktura sekula ez da izan. Kosovo izan da, zonalde bat, gehiengoa Serbiara izan dena, 1960 arte, gutxi gora bera. Egia da Albaniarren natalidade eta saltuagoak izan ziren, eta 1960an Albaniar populazioa Kosovon, Serbiar populazioa gainditu zuela. Eta Krimean ez da garbiketa etnikorik egon. Ez da egon Krimeako tatariarrak edo ukrainiarriztunak ez diakun behar izan. Kosovon 250.000 serbiarrek ies egin behar izan dute Kosovotik. Garbiketa etniko erabateko da. Gaur egun Pristina, Kosovoko hiriburuan gelditzen dira bakarrik 5 serbiar. Kontatuta, Lau eta 5. Potea hartzeko kuadrilla. Hori bakarrik. Hori, haintzatetzi izan. Krimeakoa antidemokratikoa omen da. Zergatik. Erabateko moral bikoitza hartzen da. Eta bueno, Krimean Ukrainiako armadak agindu zuen halako operazio militar handi bat ingo zuela Krimea berreskuratzeko, baina ezin izan zuen egin, ze 51.000 soldadu ditu zituen eta 6.000 bakarrik erratu ziren. Krimeako basetako, Krimear Ukrainiar basetako
itsasontzi denak ere Errusia pasatu ziren. Orduan, ezin izan zuen Krimea berreskuratu. Zeratik Krimearen kontra uko egin zion, halako logistika faltagatik edo, halako operazio handi bat egitea, baina ez dio uko egin ekialdeko Novorosiako Errepubliken batasunan kontrako halako operazio handi bat egitea. Arrazoi bakar bat dago. Nazioarteko diru funtsak esan ziolako Ukrainiar agintariei, hau maiatzaldean gertatu zen. Herri osoa, Krimea gehaztu zeria horre Errusia sartua balen, baina Krimea kenduta, herri osoa, zuen kontrolpen ez baduzue, diru laguntza gehiagorik ez duzu izango. Eta horretik dago Novorosiaren aurkako hain kanpaina bortitza, kanpaina oso bortitza da. Desertzioak ere problema bat izaten segitzen dute, Abedez uztailean desertatu zuten Ukraina armadatik 9.000 soldatuk. Zergatik dira desertzioa problema handia, talde batetik. Esan bezala Ukrainako estatua, porrot eginda dagoelako eta soldaduek askotan, segun unitateetako egunez, egunak eta egunak eman aldi dituztelako zer jangabe, zer dangabe, berduan horrek ez du lehenengo pentsamendua da, beste aldera juten naiz, behintzat jaten emango diatelako. Eta beste alde batetik, kasu askotan populazio zibilaren kontrako kanpaina oso gogor bat iramaten ari dira. Soldadu batek pentsatu aldu. Nik ez ditut nire herritarrak hil nahi, ni bezala Ukrainiarrak dienak hil nahi. Orduan, ekialdeko kanpainoetan egia da Ukrainiar armada badagoela, baina Ukrainiar armadaren atzetik dago tropa paramilitarrak, Ukrainako Guardia Nazionala. Ukrainako Guardia Nazionala aurretik existitzen zen, baina izan zen alako zen barne ministeritzaren erreserba indar bat bezala, baina Euromaidaren ostean transformatu egin zen zertako. Euromaidan estatu kolpean borrokatu zuten paramilitar guztiei akomodoa aurkitzeko eta paramilitar horiek ofizialtzeko. Orduan, guzti horiek, eskuin muturreko militante guzti horiek sartu zen Ukrainiar Guardia Nazionalan, eta horiek badakate moral oso altua Ukrainiar soldaduek ez daukatena. Moral oso altua eta ez dira oso soldadu honak egia esan, hori esaten dute, hori Novorosiako ejertzitoko buruek esaten dute, ez paramilitar hauek, azken finean pizkat aurre egiten badidezue, ez dira oso asko tematzen borrokan segitzea. Ez dute oso mando entrenatuak ez da ere, baino badute kriston gorrotoa guri. Ukrainiako Errusiar zaleoi edo Ukrainiako antimaidan ideologia dakagun hori. Ukrainiako militarrek, askoz tropa trebeagoak edo berez ausartagoak direnak, ez duten gorroto hori dute paramilitar hauek. Orduan, baitugu paramilitarrak, eta badugu FMI-den orden bat, NDC euskeraz, nazioarteko diru funtsaren orden bat, Ukraina osoa konkistatu behar duzue. Diru laguntzak nahi baituzue. Zergatik Ukraina osoa konkistatu behar duzue. Azken finean, Ukrainiako ekonomi potentzial osoa ekialdean dagoelako. Donetsken, daude mehatzeak, beste gune bada Kharkov, Kharkoven daude metala eta metal fabrika oso handiak, Zaporizhian dago gaz ustiategiak, Dnipropetrovsk da halako komunikabide oso komunikabide pasabide oso garrantzitsu bat, gainera Dnieperrekako porturik handiena daka, hau da, Kievera zeuzer eraman behar bada, Dnieperretik gora, Dnipropetrovsken deskargatzen da, eta gainera Krimea eta Odessa delako Ukrainiako portu erabilgarri bakarrak neguan. Ukrainiak ematen du kosta oso zabala dakala, baina teknikoki itsasontzi handiak hartzeko eta neguan funtzionatu aldutenak ur temperatura egokia dakatelako eta gainera sakonera egokia dakatelako dira Sebastopol, Krimean eta Odessa. Horregatik Ukrainiar paramilitarren eta eskuin muturraren lehenengo sarraski handia,
Blackwaterrek lagunduta, Blackwaterrek gauzian, hori planifikatutako sarraski bat izan zen, 2004ko maiatzen behatzikoa, Odesako sindikatu etxeana, goatzen duzu ez? Izan zen Odesan. Osea, izin dugu utzi Odesa etxaiaren edo gaiztuen menpe erortzea, hori izan zen konsigna. Osea, Odesa gure izan behar da. Lehenbizi Odesa eta gero beste guztia. Bueno, Novorossiyako Herri Errepublikak aldarrikatu zirenean, euren lehen plana etzan independentzia aldarrikatzea eta ez da ere Errusia batzea, baizik eta Ukrainian federalizazioa. Ukrainiako sistema oso zentralista, gobernadoreak aukeratzen ditu presidenteak, zuzenean. Abidez, Dnipropetrovskeko gobernadorea Igor Kolomoiski da oso oligarka boteretsu bat, oso anti-errusiara, eta Dnipropetrovsk soziologikoki Errusia zale izan. Oligarka horrek ordaintzen ditu paramilitar eskuindar guztiak. Orduan, lehenengo ez gure gobernadoreak guk geuk aukeratu nahi ditugu. Ez Kiefetik etorritakoak. Karo, azkenean halako kanpaina bortitz honen ostean, ez dugu zer ikusik izan nahi Ukrainiakin. Ez dugu zer ikusik izan nahi, independent izan nahi dugu, edo horretako batzuk, Errusiara batu nahi dute. Azkenean zaitik Donetsk eta Luhansken lortu halako estatu bat gauzatzea, argi izan dutelako zer nahi duten. Argi izan dute, hemen kontrolatu behar ditugu, Euromaidanak egin zituen bezala, botere egiturak eta armatu behar dugu gure burua. Bestela ez dago zer eginik. Harkovien edo Zaporizian ere gehiengoa, edo Mikolaifen gehiengoa ekialdeko mugimendunen aldekoa da, baina nola ez da dituzten estatu egiturak euren eskuetan ez dute zer eginik. Eta, por cierto, halako eskueletan eta baita Kiev hiriburuan sorginitza politikoak ematen ari dira. Represio oso gogorra dago, Errusia zalen kontra do. Orduan, ezinbestekoa da guk iniziatiba dugunean, iniziatiba hau erabiltzea eta ahalik eta lehen guk geuk gure estadua edo gure arma antolatzen hastea. Hori da iraultzen beste legetako bat. Iniziatiba galtzen baduzu, akabo, batez ere indar gutxiago badituzu. Enbarzuz, lehenik eta behin iniziatiba hartu eta gauzatu. Hori egin zuten Donetsken eta Luhansken herri miliziak sortuz. Herri milizien gudaren kronologia bat egin da, maiatzean edo hasi izan balako protesta zibilak edo kale protestak nahiz eta bortitzak izan ja guda bihurtzen, maiatze ekainean finkatu zen posizioak, uztailean izan zen defensara jarri zian berriz herri miliziak, Slaviansk eta Kramatorsk hiriak utzi behar zen zituzten. Slaviansk izan zena hiri martiria edo. Slaviansken 1.000 biztanle zituen guda hasieran, gaur egun 17.000 ditu, hirinak jun indiarako. Slaviansk utzi egin behar zuten eta Donetsken eta Luhansken zentratu. Donetsk eta Luhanskeko aeroportuakoen gutxi arte ere Ukrainiako gobernuaren trope konkistatu izan dituzte eta orain abuztuan kontraeraso berri bat jo izan dute herri miliziek, aeroportuak askatu dituzte eta Azov itsasora iritsi dira hegoaldetik. Iaia Mariupol irira konkistatzera. Eta orain irailean ematen da balako sueten bat dagoela. Zuten hori Novorossien aldetik ez dago oso argiz, ematen du Novorossiako politikari batzuk sinatu dutela, baina komandante militarrek eta populazioa ez dagoela oso ados. Lehenengo sueten sinatu zen irailaren 9 uste dut, eta, bai? Eta izan zen zueten bat etzena gauzatuz Ukrainiar tropek zeditzen zuten bombardatzen eta gainera tropak lekuz mugitzen. Eta hori edozein zueten teknikotan
debekatuta dago. Tropak lekuz mugitzea eta tropak biltzea eta birkokatzea eta armamentua biltzea. Bigarren suetenak ematen du halako baldintza bereziago batzu dituela, adibidez 30 kilometrotako muga bat desmilitarizatzea eta politikoki ere aitortzen zaie Donetskeko herri errepublikari eta Luhanskeko herri errepublikari euren legeak diktatzea. Lehenengo suetenen protokoloan sartzen ezena. Lehenengo suetenean esaten zen bakarrik 3 urtetako estatus berezi bat. Ezen aipatzen ez da autonomia estatuta da, baizik eta estatus berezi bat. Halako dezentralizazio bat. Bueno, guda hontan nik usuan beste puntu importante bat izan da Novoroseko komandanteen perizia militarra, oso kapazidad militar oso handia, trebetasun militar oso handia izan dutela. Euren estrategia batez ere abuztuko kontrarasoan izan zen Ukrainiar tropak, jakinez moral oso basua dakatenak, inguratzea. Pintza estrategia egitea. Horrela, oso estrategia efektiboa izan da, ze aldi berean presoak hartzen dituzu, eta presoien materiala hartzen duzu. Zer finean, herri errepubliken material gehiena da, edo lehenengo egunetan hartutako materiala arma depositoetan, edo gudan hartutako materiala. Nik ez dut esaten Errusiatik ez airenek iritsi halako laguntzatxo bat, ez oso laguntza handia egia esan, baina, bueno, bai halako, batez ere voluntarioak bai iritsi zaizkie dirua, iritsi zaizkie halako jubilatuta dauden aholkulari militar batzuk, adibidez komandantea Igor Strelkov, komandante ez dena, baina komandantea izan dena, Igor Strelkov berez Errusiara da, baina ez iritsi armamentu handirik. Ez dut ukatzen armamentu zerbait ez airenek iritsiko, baina batez ere tankeak eta morteroak eta misilak jaurtitzeko sistemak lortu dituzte bertan gudan harrapatuta, bai desertorek emandakoak edo bai atxilotutako unitatei hartutakoak. Ezan bezala, desertzioa problema bat da Ukrainiar armadan eta desertatzen dunak desertatzeekin batera